horrek arrituk ire sestake bai. Bai. Basekiet esan dekela pelota ian eskua eskakela eta gorputza. Nik esango nian aurrelari baino gehiago atzelari janakakelaik, Ez, ba horrele esenok ba. Bai, kau, nik urra eharra eman berri honor sestai, ez da? Bueno, alde moduan, emoten zan. Kantxan egote ziren nire laguna PLP jolasten zuten, osea, que ez da burrumarik. Dana jolaste ziren, ez da? Dana jolasten zuten, osea, que... Han ez zitxon manko ikan, ez da? Ez, mankorik ezen papela bezan, Eta nola izan zuan nire ibilbidea pelota munduan? Ba, pelota munduan ni oso berando zen nintzen. Ni hasi nintzen, hola, 15 urte ingurugaz. Eta 17 urte ingurukin debutatu nuen profesional moduan. Gazte, orduan, ez hain bedando, zeituan debutatu ban orduan, Bai, denpora gitxira debutatu nuen. Baina, bueno, horren nintzen urte batzutan zesta jolasten, da, bueno, talde polita egon ginen, hor, Txikita Bolibar, Katxin Uriarte, Remen, Aranburu, Jauregi, Arrasate, oza... Remenekin egon itzan, izaio batian da intzun gurekin, bai? Bai, nintzen duten aiangi zen, bai. Historias abokado zen, bai. Historias abokado zen, bai. Hor urte batzuk egin dituen, baina, bueno, nien zen joan ni Ameriketara. Zeratikan? Normalean pelotari guztiak, Ameriketara zen joaten izen ziren pelotari guztiak ikasketa arloan, eskaz danak. Ja, osea, ez zitxekanak ikasketak eta pelota bakarri zitxekin hilitzen, Ameriketa lehen bailean, no? Hori da. En cambio, ni ikasketa egin dituen, lana neukan, eta Ameriketa joateko momentua presentatu edaztenean, bertan greba zizen. Justuan greba zizen. Eta, bueno, hor erabakiat hartu bizan zan. Greba izan zan, eta Ameriketan. Orduan erabakiat hartu behar izan nuen. Erabakia zein izan, lana neukan, aita eta ama hau baserriko negozia montatzen ari ziren, eta ordu momentuan esan nuen, bueno, etxean gelitzen az. Eta, bueno, altzik etxean gelitzen nintzen. Bai, hor trena pasatzituk eta hartu inberdituk, o utzi, o alde batean o bestea, eta hik aukeratu guan etxean gelditzia. Hori da. Damutu nintzen, apurtxo bat, gerro gunean hori espinetxoa dekot hor, temporatxo bat egin banuenan... Area junda jaialaietan pixkat ibili eta... Bai, Miami jaialaiokin nuen kontratu pilo bat, joateko hainbeste alegin inziaten, da... Eta hemen zenbat txapelketa irabazituen, ozein zuen nire palmaresa hemen gua? Ez, hemen palmaresek profesional moden nuen, holan txapelketa hondirik eta jolastu ez. Horre ya eso los fenómenos. Baina, bueno, urte batzuk egin dituen, profesional mailan, eta, bueno, posik, adalat ez dala, eta, bueno, pelota izin nuenean, bueno, lan egiten gontzen fabrikan, eta 6 urten gero. Zertan itezen nuen lana? Hangernika inguruan dagoen fabrika batean, zentral termikoan. Vale. Urte askotan, hango argiak eta, bueno, bertako... Osa, mantenimiento gisa o argila... Mantenimiento eta pediduak eta komprak eta besteak eta, bueno, gezo guztiak ez da, apur bat ez da. Eta, bueno, fabrika sartu zanean, bueno, aitak eta ama, bueno, ja jubilatzeko orduan egon ziren, eta seme bakarran nazelez, zan zidate, bueno, edo negozioak salduen gogu, edo zein gogu. Eta hor momentuan esan nuen, bueno, bitxu. Hainbeste urte zueri laguntzen abilamen, eta, bueno, segaitik... Claro, zai fabrika jutitzen, baina etxean ebai laguntze guan, ez da? Etxean bai, eta pilotaka, Eta pilotare bai, osea, geldikan... Ez geldikan neota izen horietakoa, Ez, orduan gorputza denetako mate zuen. Bai, Eta juerga, claro. Eta juerga, salia bai. Tarea más. Pelotari bate, non lago pelotari bat ez dune juerga izan, Horiek etzekakela grina, no? Hori ba. Grina berdik. Pelotarien artean beti fama, juergista fama dukin dugu da, no? Orduan, pentsatu guan, etxian gelditzia, eta hartu guan baserriko relebua, ez da? Bai, baserriko relebua. Ja, apurtxo esaten dana, ja tenia un poquitin mamau, esaten dana, ez da? Erderazka esaten dana, ez da? Eta, bueno, martxan beraiekin, ja 6 urte saspirantzanoa ja bertan. Eta, bueno, oso posik, lan pila bat.